Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeko lehen orduan ertzaintzak Xabier Atristain atzilotu du Donostiako parke zaharrean. Handik Martuteneko espetxera eraman dute. Espainiako auzitegi gorenak atzo bere zigorra berriro ez aztertzea erabaki ondoren, Atristain bilatzeko eta atzilotzeko agindua eman dute Madrilen. Otsailaren 18an utzi zuten aske Martutenen bertan. Europako Giza Eskubideen Auzitegiak inkomunikazio aldian haren defentsarako eskubidea urratu zela ebatzi ondoren. Sententziaren arira entzun genuen gobernua esaten, gobernu honek errespetatu egiten dituela, epaitegien ebazpenak eta hamarkadak pasa ditugu, entzuten, legea betetzeko dago. Bada, esaten duguna da, bete dezatela. Presoei euskara ikasteko era ematea nahi dute. Eusko Jaurlaritzak espetxe eskumena eskuratu duenez gero, presoek euskaraz ikasteko eskubidea aitortzeko urratze eraginkorrak egiteko eskatu zuen presoen euskara irakasle taldeak atzo Eusko Legebiltzarreko Giza Eskubide, Berdintasun eta Justizia batzordean. Izan ere taldeak gogorarazi zuen, esan zietela eskumena aldatzean orain arteko trabak desagertuko zirela, baina ez da hala gertatu. Kotizazio gabeko pentsioak 15% handitzea adostu du EH Bilduk Espainiako gobernuarekin. Hilean 60 eta 100 euro artean igoko dituzte alarguntasun, zuhurtasun eta balio ezintasun pentsioak. Urte amaierar arte egongo da indarrean eta 2023ko aurrekontuetan ere jasotzea aurreikusi dute. Bien bitartean Euskal Herriko pentsioen mugimenduak protestara deitu du ekainaren 9 enplegu pentsioen planak sustatzeko lege proiektuaren tramitazioa gelditzea eskatzeko. Gaur gainera mugimenduak agerraldia egin du Tabakaleran, ekainean egingo duten bizikleta martxaren berri emateko. Bestera etorri zareten pentsiodun guztioi, gure mezua indartsuagoa izaten laguntzen duzuelako. Pentsiodunen mugimenduak Euskal Herriari bira emango dion bizikleta martxa antolatu du eta ekainaren 13tik 25 izango da, hain zuzen 13 etapa eta 700 kilometro baino gehiago egingo ditugu. Ukrainako gerraen ondorioak, inflazio handia eta aurreikuspen ekonomikoen okertzea ez dira oraingoz gai izan, Hego Euskal Herriko lan merkatu bilakaera positibotik desbideratzeko. Maiatzean berriro txikitu da langabeen kopurua. 3.576 lagun gutxiago daude langabe gisa erregistratuta, Lanbidearen eta Nafar Lansarearen bulegoetan. Idoia Mendia, Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailburua. Nik uste dut gaurko datuak itxaropentsuak dira eta nik uste dut oso ondo erakusten dituela Espainiako gobernuak eta Euskadiko gobernuak ari garen politikak efektu baikorrak dituztela ekonomian eta enpresetan, enpresak itxaropentsuak daude, naiz eta zailtasunak izan, baina enplegua hasten ari da Euskadin. Eta gaur, inoiz baino gehiago dago Euskadin jende lanean, seguridade sozialari kotizatzen, eta gainera
hori guztia eskubidearekin, eskubideekin. Abian da Euskadi bono denda kanpaina. 450.000 kontsumo bonu jarriko dituzte zirkulazioan hirugarren edizioan, 6,4 milioi euroko aurrekontuarekin. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 4.400 estabezimenduk parte hartuko dute uztailaren 3 arte. Aporta 200.000 euros a esta iniciativa para poner en marcha, poner a disposición de los comercios alaveses 19.000 bonos adicionales a los que ya ponía el Gobierno vasco. Orokorren gehien notatu dutena da batez ere gasolinan igoera, zen ni Trebiñon bizi naiz eta egunero jundatori pila bat notatu den. Orokorren gauza asko igoia eta gure soldatak berdin mantentzeia eta kondizio igualian. La cesta de la compra ha subido mucho la luz, está subiendo la gasolina, está subiendo todo. Entonces a todos nos afecta, lógicamente, sí. Que ahora vas con 50 euros a comprar y llevas 4 cosas en el carro, o sea, se anota muchísimo, pero mucho además. A nivel empresa sí que es cierto que apoya bastante a la venta, porque quieras que no es un 33% de descuento. De cara al ciudadano le viene estupendamente porque es una ayuda importante y a nosotros sí que es cierto que nos ayuda un poquito a aumentar el volumen de venta. Milaka tona altzairu errautz bota dituzte Zumarragan, 2017tik itzita dagoen zabortegi batean. Dagoeneko errautzak botatzeari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira bertan. Zaldibarko zabortegia amildu zenetik urtebete terdi igaro da. Milaka tona altzairu errauts botatzen zituzten bertan. 2019an esaterako fundizio eta eltzairutegietako 67.000 tona bota zituzten. Botatako materialen 20% inguru ziren altzairu fundizioetako hondakinak. ArcelorMittal izan zen altzairu enpresen artean Zaldibarko bezerorik fidelenetako bat. 1122 sarrera erregistratu zituen enpresa horrek Zaldibarren, gehienak Sestaoko plantarenak eta 10% inguru Olaberrikoarenak. Orain Zaldibarkoa itxita dagoelarik Berria Dabideak eskuratu duen informazioaren arabera, Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Olaberriko plantako hondakinak botatzen. Gutxienez urtebetez bota dituzte altzairu errautsak itxita zegoen zabortegian, 2021ko martxotik hurrengo martxora arte. Dagoeneko errautsak botatzeari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira bertan. Lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik. Urte hartan jarduera amaitutza jota, itxiosteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat irekizion administrazioak Arcelorri. Horri dagokion ingurumen baimen bateratua eman da. ArcelorMittalek baina Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion ondoren, eta beraz hark ez dauka bertan aritzeko inongo baimenik, jardueraren ingurumen baimen bateratua Arcelorrek daukalako. Berriak eskuratutako informazioaren arabera Jaurlaritzak Zumarragako EH Bilduri erantzun zion Ormorrek baduela hondakinen garraiorako baimena. Subiranisten arabera hori gauza bada eta bestea da Zumarragako gune horretan aritzeko baimena izatea, eta horrelakorik ez omen du. Bien bitartean Berriak emandako informazioak zehazten du Zumarragako udalak adierazi duela Ormorrek ez duela obra baimenik zabortegian isurketak egiteko. Itzazmailaren igoeraren ondorioak neurtzeko tresna bat aurkeztu du Astik. Marlit proiektua kolatuen talken eragina neurtzen du besteak beste. Miarritzen, Bermeon, Donostian eta Zarautzen ari dira neurketak egiten. Udane Arbeo.
Azpizentro teknologikoa gidatu du Marlit proiektua berotze globalaren ondorioz kostaldeko herrietan sortutako arriskuen aurrean konponbideak bilatzeko helburuarekin. Emaitzen artean olatuen parametroak neurtzeko aukera ematen duen bideometria sisteman oinarritutako tresnen garapena eta olatue kostaldeko egituretan duten inpaktuaren indarra neurtzen duen sentsore bat edo olatu uholden prozesuak erreproduzitzeko gai diren eredu informatikoak daude. Berotze globalarekin batera datozen ondorioek hala nola itsasoaren batazbesteko maila handitzeak eta fenomeno meteorologiko kaltegarriek ondorio garrantzitsuak izan ditzakete kostaldeko zerrendan kokatutako populazioentzat. Horregatik eremu horietako arrisku klimatikoaren kudeak eta erronka handia bihurtu da administrazio publikoentzat. Egoera horri erantzuteko azpizentro teknologikoak gidatu du azken bi urteetan Marlit mugaz gaindiko proiektua. Ekaitze kostaldean duten eragina ebaluatzeko eta aurre ikusteko gaur egun erabiltzen diren tresnako hobetzea eta automatizatzea izan da ekimenaren helburua. Ondorioak arintzera bideratutako neurrien diseinuan aurrera egin ahal izateko, bai epe laburrean, bai epe ertain eta luzean. Euskal Herriko kostaldea zehazki Mutriku, Bermeo, Zarautz, Donostia eta Biarritz eta Kataluniako kostaldea aztertu dituzte. Lortutako guztiarekin ekaitze kostaldean duten eraginari buruzko tokiko informazio zehatza biltzen duen datu base handi bat garatu da. Bestetik tresna teknologiko berritzaileak diseinatu dira. Adibidez, bideometrean oinarritutako soluzioak olatue kostaldean duten inpaktuaren, uinen inpaktuaren edo ekaitzen inpaktuaren parametroak eta inpaktuak monitorizatzeko aukera ematen dutenak. Era berean olatuen uholde prozesuak modu fidagarrian erreproduzitzeko gai diren eredu informatikoak garatzen lan eginda. Pedro Liria Azpiko ozeanografian aditu eta Marlit proiektuaren koordinatzaileak azaldu duenez, datu eta soluzio horiek kombinatuz gero, kostako arriskuak tokian nola evoluzionatuko duen ebaluatu ahal izango dute. Eta gainera neurri espezifikoak identifikatu ahal izango dituzte, lurralde bakoitzeko administrazio publikoek ezar ditzaten. Horren adibide da Biarritzeko kasua, non Marlit proiektuan lortutako emaitzetan oinarrituta olatuen eta uholdeen alertako iztiarrerako protokolo bat ezarri den. Gainera Biarritzerako metodo bat garatu dute aurre definitutako galera ekonomikoak ekarriko dituen ekaitza zenbat denboraz behin gertatuko den aztertzeko. Gainera proiektuaren esparruan diseinatutako tresnak dagoeneko probatzen ari dira Zarautzen, Bermeon, Mutrikun eta Donostian, Euskalmetek egiten duen erabileraren bidez. Eusko Legebiltzarraren gehiengoak atzera bota du alokairu soziala sustatzeko asmoz, EH Bilduk proposatu duen lege egitasmoa. Aurrez Eusko Jaurlaritzak emana zuen lege egitasmoaren aurkako iritzia, eta gaurko bilkuran EAJak eta PSek kontrako botoari eutzi diote. Aurka agertu dira halaber, PP Ciudadanos eta Vox taldeak, Unai Fernández de Botoño EH Bilduko legebiltzarkidea. Uste dugu etxebizitza larrialdi baten aurrean gaudela, inoiz baino eskatzaile gehiago daude etxebideren zerrendan eskatuz alokairu sozialeko etxebizitza bat, oaintxe bertan ja eskatzaile guztien 80%ak aldarrikatzen du edo eskatzen du alokairuko etxebizitza bat, momentu honetan 61.000 eskatzaile inguru dauzkagu, eta hoiei eskaintzeko etxebizitza parkea zenbatekoa da. Etxebizitza parke osoaren eta lehen etxebizitza parke osoaren 3% ez da ailegatzen. Ez dugu ulertzen Jaurlaritzak irizpide negatiboa eman izana, ezta? Ez da izan sorpresa bat, baina bai justifikazioa edo ematen den arrazoi nagusia, alegia lege proposamen honek ez daukala justifikaziorik, ez dugu inondik inora ulertzen. Amerikako Estatu Batuetako Virginiako auzitegi batek arrazoia eman dio Johnny Deppi Amber Heard emazte ohiaren kasuan. Heardek The Washington Posten idatzitako artikulu batean etzeko indarkeria leporatu zion. Bada epaiaren arabera baieztapenak faltsuak ziren. Esti Linaresek auziaren analizia egin du. Hombre, Johnny Depp eta Euska denok bezala, eta hor nik baita ere ipiniko nintzatek, ez da, bere itzalak eta bere argiak. Eta orduan, argiak eta itzalak baldin baditzu, da beste pertsona bat bezala, orduan. Ostras, gauza pertsonalera bidali eta ikusteraztea, begira zein arrazoia dekon, begira zer egin dion pertsona honek, begira,
Ostras, nik uste dut baita ere Joni Deuk iraman behar izan ditu bestelako prozedurak oso pertsonalak izan direnak, eta ez zegoen elkar lotuta bakarrik prozedura honekiko. Hori alde batetik eta beste aldetik niri batez ere beldurtzen hauena da horrelako kasu konkretuak erabiltzen ditugunean hori deslegitimatzeko bestelako gauzak, ez da? Igande honetan, hilaren 5ean, Euskal Eskola Publikoak bere jai handia ospatuko du Bastidan. Aldarrikapen hitzordioa izango da, ikastetxe horiek egingo duten lanari balioa emateko. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko kidea. Balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, Han, Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen, Eta gero, abeziarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen, eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori, Orduan, pixkat, ideia horiek azpimarratuko nituzke. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren 29. edizioa izango da igandekoa Bastidan. Hazitik gora lelopean. Arabako Errioxako ikastetxe publikoak balioan jarri nahi dituzte. Eskualdean, kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko ezinbestekoak baitira. Euskal Eskola Publikoaren 29. edizioa abiatuko da larunbatean ekainaren 5ean Bastidan. Arabako Errioxa izango da beraz aurtengo ikastetxe publikoen aldeko jaialdiaren lekukoa. Eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte hazitik gora lelopea daraman edizioan. Izan ere, hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egonda ere ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea, bestalde Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza legearen egitasmoarekin kritiko agertu da. Haien ustez, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzaileak ere bat egiten du iritzi horrekin. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publikoa aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Hori dela eta Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu dute eta kalejira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Hartu deguta, gaizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bongo, Euskal Herri kongo, auzotik hasita berdintasuna. Igandean, gaueko 10:00 aurrera gainera, Hamaika Telebistak Euskal Eskola Publikoaren jaiak eman dituen irudi onenekin, elkarrezketekin eta herritarren ahotsekin saio oso berezia osatuko du. Ez galdu. Nik ez dakituen nik handikan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakituen nik handikan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Gasteizek dagoeneko badu jaietako kartela, hau vuelto izenpean. Zeledonen irudi erraldoia ageri da bertan, Andre Mari Zuriaren plazara iristen. Gasteizek dagoeneko badu Andre Maria Zuriaren jaiak iragarriko dituen kartela. Hau vuelto izenpean, Zeledonek izaki erraldoi baten moduan irudikatuta, Andre Maria Zuriaren plazara egindako itzulera erakusten du, altxaturi dagoen eskuen itsasoa zain duela, gasteiztarrak Zeledonen jaitsieraren zain dauden bezala. Jaiak iragartzeko kartelen lehiaketaren irabazlea da diseinuaren egilea, Luis Carlos Orduz, 31 urteko diseinatzaile eta ilustratzaile gasteiztarra, eta 1.500 euroko saria jasoko du. B-serieko zinemazale handia da eta mota horretako filmak ekarri nahi izan ditu gogora bere diseinuarekin.
Vale, pues mira, la idea, el cartel como tal está basado en los pósters de Godzilla de los años 50, ¿no? Entonces la idea es como eso, esos pósters en los que hay un monstruo gigantesco que llega a la ciudad y la gente ya se lo espera siempre, ¿no? Vuelve, y entonces hay cada 3 o 4 años había pelis de este estilo, había un cartel gigante y siempre era igual, ¿no? Entonces quise darle como esa vuelta, ¿no? A que fuese en Vitoria, pues fuese una cosa más amena, más alegre, más guay, y eso, ya que vuelve ese León después de 2 años, ¿no? Pues que vuelva a lo grande y que la gente en vez de huir, pues que le reciba como, vamos, un dios en la plaza. Kartelen lehiaketara 34 lan aurkeztu dituzte guztira, horietatik 18 gasteiztarrak eta 2 arabarrak. 4 diseinu iritsi ziren finalera, tartean irabazlearena eta beste 3 250 euroko sari bana jasoko dute. Zeledonen jaitsiera eta ohiko egitarauaz gain jaietan ohikoak diren beste ekintzak ere izango dira. Horren adibide dira Gasteizko txosnetako kontzertuak. Izan ere, 2 hilabete falta badira ere, dagoeneko hasi dira abuztuaren 4tik 9 izango diren kontzertuak aurreratzen. Gasteizko kampusean izango diren lehenak Ibilbedi Nafarrak eta Willis Drummond Bayona Rock taldea izango dira. Horrez gain, dab gaua ere egingo dela jakitera eman dute Aiaraldeko soinu sistemarekin. Bilbosarra Euskaltegiak antolatzen duen klasikoen irakurraldi etenik gabea ekainaren 8an egingo da, eta Ramon Saizor Vitoriaren martutene eleberria irakurriko da aurten Arriaga Antzokiaren ekitaldian. Aurtengo edizioa berezia da, 2 euskarretan egin nahi izan dugulako. Batetik aurrez aurre egingo den irakurketa dugu, eta bestetik Bilboko Instituto eta ikastetxeetako ikasleak diren beste 300 irakurlek hartuko dute parte modu virtualean, bideoa grabatuta. Honez gain, 50 bat euskal etxek ere hartuko dute parte urtero bezala. Honako honetan, Ramon Saizar Vitoriaren martuten lana ekarriko dugu, euskal literatura modernoaren atzenderietako baten lana. Euskaraz irakurtzea ezinbestekoa da, norbere eremu simbolikoa, norbere hizkuntzan jasotzea gakoa da. Hizkuntza gaitasuna garatzeaz gain, komunika gaitasuna eta naturaltasuna hobetzen ditu. Gabeziak ezkutatzeko joera etsaiak, bai baitago euskararen etsairik, gaizki erabili dezaketeen beldurra, baina nahi dugun helburua lortzeko ez dago errealitateari aurre egitea bezalakorik. Euskal Herria zuzenean jaialdiko programaziora gehitu diren beste hainbat talderen berri eman du festivalak. Sepultura, Atoen, Sofa, Pasalema, Lumi eta Fusible taldeak besteak beste. Eta musikaz gabiltzala Amaiurren askatasunaren alde bizia eman dutenei gorazarre egin die Brigadelokok. Amaiur gaztelu baltzori, Amaiur gaztelu baltzori, 200 gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez egin da bezin, 200
gaztelu baltzor. Bosteun urte ondoren darra izugarriziak. Amaiurren piztutako argiak bizirik mantentzen du herria. Batera gara guda honen parte. Borrokan jarraitu ezean, ez gara inoiz izango azke. Eta ostegunero legez, hitzordua duzue gaur 8 eta laurdenetan eta gaueko 10etan musika zuzenean saioarekin. Gaurkoan, Koldo Otamendia aurkezlea, Bonberenea ekintzak zigilua taldeko abeslariekin izan da. Bakarrizketak egiten aritu da Ane Lindane humorista azkenaldian. Despotorre izeneko ikuskizuna darabilezko artean eta laizter urteurrena ospatuko du Bilborroke. Lehenengo azaldu behar dugu, hau dela ibilbide osoko, urte osoko baten urteurrena. Raquel Torres eta biok elkartu ginen eta biok sortu genuen Despotorre izeneko ikuskizuna, humorezko ikuskizuna, bertan berak monologo bat botatzen du 45 minutukoa, eta gero nik beste bat. Eta horretaz aparte sortu dugu, guk dakigula behintzat Euskal Herrian dagoen lehenengo open mic non emakumeak lehenesten diren, emakume humoregileak lehenesten ditugun. Gasteizko txiribuelta akrobazia eta zirku eskolak Arabako hiriburuan kirol akrobatikoren garapena eta zirkuko kultura zabaldu eta sustatu nahi du. Bertan izan gara ekimenaren sustatzaile batekin, Hortzi Akostarekin, eta horrekin utziko zaituztegu, besterik ez goraldetik. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Horretan da aditua Hortzi Akosta. Oso gaztetik hasi zen gimnasia munduan. Cecili Ugarteren gidaritzapean 15 urtez egon zen estatuko txapelketetan parte hartzen eta irabazten. Hala ere, lesio bat izan eta gero, bere pasioa utzi behar izan zuen eta gaur bere ogibidea denaren lehenengo pausuak ematen hasi zen. Nire lehen mundialaren aurretik apurtu nuen nire belaunak eta hor gelditu zen nire kirolaren abentura. Egon nintzen urte bat pentsatzen zer egingo dut orain, zeren egon nintzen 8 ordu egunero entrenatzen, olimpiadetan egoteko eta aldatu behar nuen nire ilusioa. Eta aurkitu nuen ikuskizunak eta zinema. Joan nintzen Las Vegasera eta hor egin nuen Cirque du Soleilekin castinga pasatu nuen eta hor hasi nintzen pizka bat ikuskizunaren munduan. Las Vegas bezalako hiri batean bizita laster konturatu zen zer zen benetan egin nahi zuena. Cirque du Soleil egon nintzen 5 urte eta nengoen bizitzen Las Vegasen eta konturatu nintzen hiri hori ez zen niretzat. Etortzerakoan hasi nintzen lehenengo ikuskizunak egiten eta batean nire kidea etorri zen, proposatu zidan zerbait egitea leku honetan. Eta, ailegatzerakoan ikusi nuen oso klaro. 180 ikasle eta 7 irakasle ditu zuzentzen duen Gasteizko Txiribuelta Zirku Eskolak, eta bertan bere ilusioa eta pasioa ikasleei helaraztea du xede bezala. Niretzako ere bai da ikustea hemen Gasteizen nola sartzen da zirko
mundu hau hirian. Zuk ilusio badaukazu edo zerbait espresatu nahi baduzu, aurrera egitea. Neurtu behar duzu non zauden. Hemen ezin dut egin ikuskizun bat 50 artistekin, eszenatokia supera handia, garestia, zeren publikoa txikia izango da. Ikuskizunen munduak dituen mugak zeintzuk diren ezagututa, hortzik zirku ikuskizunen etorkizuna positiboa dela antzematen du. Izan ere, aukerak badaudela onartzen du, beti ere oinak lurrean izan da. Gasteizen momentuz motz gaude, baina Bilbon leku gehiago daude eta hasi dira masterclass egiten, eta hau hasi da, umeak hasi dira, batzuk jarraitzen dute eta horiek bultzatuko dute dena. Euskaldun zaharra gehanok edo Euskalduna gehanok baita pixkat parodio bat iteko gure buruaren inguruan, ez? Eta hori